Beno, antzekotasunarekin erlazioan, Talesek teorema bat eraikiko zuen. Demagun, hemen ikusten dugun irudi hau, bai, hemen R eta S zuzen hauek ditugu, bai, zuzen beltzak. Bai, zuzenak beti adieraziko ditugu letra minuskulekin, bale? Eta bi zuzen hauek moztu ditugula A, B eta C, hiru zuzen gorri eta paraleloekin, bai, beraien artean paraleloak dira. Tales hauin ostean honekin konturatu zen. A, B eta C zuzen paraleloak izan, eta beste bi zuzen R eta S ebakiz gero, horietan zehazten dituzten segmentuak proportzionalak direla. Hau da, R zuzenean sortzen den AB zati BC egiten badugu, honi dagokion A'B' zati B'C' emaitza berdina izango du. Hau da, proportzionalak direla, bai, sortzen diren segmentuak, bai R zuzenean, bai S zuzenean, proportzionalak zirela hartu zen. Hau, adibidez, asko aplikatzen da triangelu zuzenetan. Bai, orduan, angelu zorrotz bat berdina duten bi triangelu zuzen antzekoak dira. Angelu zorrotz bat berdina duten bi triangelu zuzen antzekoak dira. Hemen ikusten dugun bi triangelu hauek zuzenak dira angelu zuzen bat daukatelako, eta beste angeluetako bat berdina daukate, biek alfa daukate, bai. Beraz, bi triangelu hauek antzekoak direla esan dezakegu. Eta kokatzen baditugu Talesen posizioan, hau da, alfa angelua bat egiten dugu bi triangeluetan, eta honi deitu diot Talesen posizioan kokatzea, bai. Zergaitik, zen hemen Talesen propietateak beteko dira, bai. Bai zuzen honetan ABB', zuzen honetan, eta zuzen honetan ACC', hemen sortzen diren zuzenak proportzionalak izango dira, bai. Hau da, AB egiten badu zuzen honetan, AB zati AB', beste zuzenean dagokion AC zati AC'-aren emaitza berdina izango du. Eta beste gauza bat ere, bai, BC altuera hau zatitzen badut B'C'-rekin ere, emaitza berdina lortuko nuke. Bai, zuzen guztiak proportzionalak liratekelako. Bale. Goazen ikustera orain, teoremaren aplikazioa, baina ja, egoera konkretu batzuetan. Bira, errealitateari pizkatxo bat lotuago. Demagun, hemen eguzkia jotzen du, bai, eta zuhaitz bat daukagu. Bale, zuhaitzaren ondoan, kokatu dugu makil bat. Bai, bale. Hemen, sortuko zaigu bai zuhaitzean itzal bat, eta makilean beste itzal bat. Bai, eta hemen, bai honetan, zein makilean, zuhaitzan zein makilean sortzen den angelua, alfa eta alfa' berdinak izango dira, zagaitik, ze eguzki izpien, bai, norabidea izango du. Bai, orduan, hemen, zuhaitzean sortzen den angelua, eta bestean sortzen den angelua, alfa', biak berdina direnez, eta bai zuhaitzekoa eta bai makila triangelu zuzenak direnez, esan dezakegu bi triangelu hauek antzekoak direla. Beraz, bai triangeluak antzekoak direnez, horien aldeak proportzionalak dira. Hau da, AB zuhaitzaren altura, zati makilaren altura, izan behar da AC zuhaitzaren itzala, zati A'C' zuhaitzaren itzala. Bai, triangeluak antzekoak direlako, eta Talesen teorema aplikatuz, badakigu proportzioak bete behar direla. Eta, bueno, honi, datuak jartzen badizkigu, demagun ondoko neurriak hartzen ditugula zuhaitzaren altuera deduzitzeko. Makilaren luzera neurtzen dugu eta 1,6. Zuhaitzaren itzala neurtzen dugu 3,5 metro. Eta makilaren itzala ere neurtzen badugu 0,6 metro, kalkulatu dezakegu zuhaitzaren altuera. Hau da, AB. Biratu. AB zati, hau da, zuhaitzaren altura, zati makilaren altura, 1,6, berdin, zuhaitzaren itzala, AC, 3,5, zati makilaren itzala, A'C', bai? Eta hemendik AB askatzen badugu,
1,6 hau zatitzen dagoena bestaldera biderkatuz pasatuz, emaitza izango litzateke 8. Hau da, zuaitzak 8 metro lituzke. Konturatu zarete moduan, bakarrik makilaren altura neurtu eta bi itzala neurtuta deduzi dezakegu zuaitzaren altura. Bai, goraino igo behar gabe. Bueno, hauze ditzateke adibidez aplikazio konkretuetako bat, bai. Eta guazten ikustera beste bat. Demagun, eskatzen digutela etxearen altura, hemen eskuman ikusten dugun, etxearen altura zenbat den kalkulatzea honako hau jakinek. Bai, bale, guk kokatuko dugu etxearen altura kalkulatzeko, hemen ikusten dugun moduan, etxearen parean, mai bat, bai, hola, mai bat, eta erregela bat gure aurrean. Bale, orduan egingo dugu, momentu batean, erregela aurrera eta atzera eramanez, justu begiratzen dugun, bueno, hemen pasako naiz, hemen txikian dago irudi berdina, bai, hemen handian dagoen irudi berdina daukago hemen txikian, bale. Mailan kokatuko naiz eta erregelaren izango balitz punto mira bat bezala, nagoen lekutik erregelaren goiko punta egin behar dut kointziditzea etxearen zapaiaren goiko puntarekin. Horretarako erregela aurrera eta atzera mugitu izango dut, bai, kointziditu arte, tak puntu batean izpia jarraituta justo etxearen zapaiera heltzen dana, bai. Bale, momentu horretan egiten dudana da, erregelaren luzera, badakit, 35 zentimetro dela. Mailaren ertzetik erregelaren oinerako distantzia A, badakit, 50 zentimetro dela neurtzen dudalako. Mailaren ertzetik etxerako distantzia D ere neurtzen dut eta 4,5 metro lirateke. Eta mailaren altura 80 zentimetro. Hau iruki batean honelako kokatuko genuke, gu hemen egongo inateke, gorri hau erregela litzateke, eta hemen gure eraikina, bai, C, gure eraikinaren, C ez da gure eraikina, bai, gure eraikinaren altura izango litzateke C gehi, zatitxo hau mailaren altura, bai, bale, eta hemen ditut neurri guztiak, bai, neurtu dut, orduan, erregelaren altuera, erregela maila hartzeraino dagoen distantzia, eta nagoen lekutik hormaraino dagoen distantzia, bai? Orduan, hemen sortzen dira bi triangelu, bai? Urdina, handia, eta beste bat txikia. Beraien artean, antzekoak izan behar dutenak. Beraz, badakit, triangelu honetan, triangelu urdian, C, zati altuera, zati oinarria, D, bai, izan behar dela triangelu txikian altuera, kasu honetan B, zati beroinarria 50, bai? Neurri guztiak triangelu batean zen bestean, proportzionalak izan behar dutelako. Beraz, badakit, C dela lortu nahi dudan altuera, zati D dela 4,5, izan behar dela B 0,5, zati 0,5. C batxiz, hau da 4,5 hau beste aldera pasatuz, eta eragiketa eginda, badakit, D aterako zei dela 3,5 metro. Osa, D barkatu C. Beraz, C, zatitxo da, baina karo, honi gehitu behar diogu, ikusten dugun bezala hemen, biratu irudian, gehitu behar diogu mailaren altura jakiteko zapaiaren altura lurreraino. Beraz, 3,5 gehitzen badiogu 0,8 edo 80 zentimetroak, honek ematen digu 3,85 metro. Badakit etxeak, orduan, 3,85 metro altuera daukala, bai? Bueno, hau ditzateke adibidez, etxe baten altura deduzitzeko modua, etxeko zapaiera igotzerik ez badugu, ez? Bueno, hau esek aplikazioak eta nik uste dut nahiko interesgarriak direla.